Getxoko udalak gure zirkuarekin adostu duen hitzarmenak poztasuna suposatzen du guretzat. Umeen eta gazteen euskararen ezagutza eta erabilera handitzeko neurriekin bat datorrelako. Gure haurtzarora eramaten gaituen ekimen honek aisialdi hezitzailea eskaintzen du modu atsegin eta dibertigarrian. Eta gainera, adin guztietako publikoari oso ondo pasatzeko gunea eta aukera ematen digu. Getxoko udaletik apustu handia egiten dugu euskararen erabilera sustatzen duten ekimenen alde. Horregatik besoak zabalik ongi etorria ematen dizuegu. Aldi berean, esker ona agertu nahi dugu denboraldiaren hasieran Getxon egiteagatik. Hala, hemen Getxotarrentzat hain berezia den Portuzarrean 9 emanaldi eskainiko dira maiatzean zehar. Getxon, inoiz ikusi ez den euskarazko zirku ikuskizuna izango da, eta espero dugu gure umeen eta hain umeen ez garenen magia, ilusioa eta lilura sortzea. Bueno, esan behar dizuegu, oso pozik gaudela, batetik gure 8. emanaldiari hasiera emango diogulako eta bestetik 8. bira hau Getxon hasten dugulako. Baina animatzea besterik ez zaigu geratzen, ze ikuskizuna ere berria dakarkigu, aldaketa pila bat egin ditugu eta nik uste eta urtengoa ere goxoa, polita, koloretsua, humoretsua datorrela. Xaribari hitzarekin gatoz, alegia zalapartarekin, algararekin, parrandako gogoz, ondo pasatzeko gogoz, abestu egingo dugu gure hizkuntzan, gure musikan eta gure jendearekin. Beraz, denoi gonbitea luzatzen dizuegu, euskaldunoi eta hain euskaldunak etzareten oire bai barre egingo duzue, ondo pasako duzue gure hizkuntzan eta gure zirkuan.